La sesión tiene carácter público y se va a proceder a su grabación y publicación para generar conocimiento de la ciudadanía de los asuntos tratados en la misma. Como público a la sesión libremente y se entiende que 1 y 2, Marquesinas, todo la suspensión de la ordenanza fiscal, que así está en público, lo B, apartados 1 y 2. Todas las que está en el sector de hostelería durante este 2020 se prevé que se dirá sillas, carpas, mesas, sillas, pues para 2021. Ya hace que es el ramo más golpeado por la COVID, que son asuntos. Bueno, aunque no solamente los hosteleros, sino otros muchos sectores, todos puntos de vista, ¿no? Pero en todo caso yo creo que esto, lo que se aprueba ahora es interesante, es bueno para el sector y en todo caso pues habrá que tenerlo en cuenta si hay algún otro sector que en un determinado momento solicita pues las mismas exenciones. Es que recasco y eso. Bueno, pasamos a votar. Aldeko botoak. Punto 2 del orden del día, declaración del Día Internacional de Euskera de 2020. Rosana. Bueno, abenduak 3 bada euskara eguna eta ekartzen dugun adierazpena hurrengoa da. 2020ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskara aurrera bide, gizartea euskaraz bizi berritzea helburu. Inoiz pentsatuko etzukeen eran jogaitu gaitzak. Beste horren beste, gaitzaren mundu osoa, gizarte guztiak, egitura guztiak, pertsona guztiak jarri gaitu geure benetako neurriaren aurrean, buruz buru. Kupidarik gabe utzi du agerian ahaztu nahi genuken zerbait, zaurgarriek gara eta zaurituta gaude. Erantzunkizunaren bidetik heldu diogu erronkari, denon indarrak batuz. Bai baitakigu ez dagoela beste irtenbiderik. Euskararen hiztun elkarteak ere sufritu du pandemiaren eragina, bereziki erabilera mailan. Zentzu horretan, erakunde publikoen konpromesua sendoa eta egindako lana handia izanagatik ere, ezin izan diogu nahi bezala erantzun. Euskaldunok, baina, ezin dugu ahaztu badela funtsezko ekarpen bat, gizartea ahalegin, itzel eta miresgarri horren osagai ezinbestekoa eta geure esku soilik dagoena. Euskaraz egin behar diogu aurre mundu mailako krisiari. Euskaraz egin behar dugu ilunpetik argira eramango gaituen bidea. Euskaraz sendatuko gara, euskaraz sendatuko dugu geure gizartea. Euskaraz besarkatuko ditugu mundu osoko gizakiak. Bat garelako, euskaraz bat mundu osoarekin. Horixe da, euskaldunok, neurri batean edo bestean, euskaraz bizi garen munduko herritarrok alegia, euskara gero eta gehiagorekin eta gehiagotan erabiliz giza garapenari egiten diogu ekarria. Gizarte kudeaketa aurreratuari gaineratzen diogun balio erantzia. Banaka heltzen diogu jakina, euskaraz gero eta gehiago bizitzeko konpromesuari. Nahitaezko zutabea baita norberaren eraginak hori edozein aurrera bidetan, oso bereziki gizarte prozesu konplexuetan, eta horixe da euskara bizi berritzea helburu duena ere. Gizarte prozesu konplexu bat, ertz eta osagai ugari duena. Ongi asko dakigu hori mundu osoko euskaldunok. Badakigu besteak beste, euskaldunok euskararen hiztun elkartea osatzen dugula, eta euskaraldian norberaren erabakimenetik abiatzen dala euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzerakoan inguruan hainbatetan sortzen zaizkigun oztopoak gainditzeko bultzada. Baina badakigu, era berean, ezinbestekoa dugula elkarrengana behituen bultzada ere. Norabide biko bektorea baita euskara eta euskaldunok lotzen gaituena. Euskarak herri egiten gaitu. Euskal hiztunok komunitateak egiten du euskara orainaren eta etorkizunaren hizkuntza. Bide horretatik, heldu zaizkio beti euskarari aurrera pausu behinenak. Eta gizartearen konpromesuak sendo uztartzetik. Unean uneko behar izanei euskaraz erantzuteko erabaki sendotik. Etorkizunerako bidea euskaraz solatzeko euskal instituzioek, gizarteak eta gutariko bakoitzak egindakotik.
Euskaraldiak eskaintzen digu aurten berriz ere zailtasunak aukera bilakatzeko abagunea, krisi aukera bihurtzeko lanabesa. Inguru dator ezbairik gabe aurtengoa eta horrek areagotu egingo du guztion eta bakoitzaren konpromezuaren balioa, administrazio eta erakunde publikoena barne. Aurtengoan, balio berezi batez apainduko da aho bisi, belarri prest eta bihotzak hartzu dugun guztion ekimena. Aurtengoan, inoiz baino erabakigarriagoa izango da euskararekiko gertutasunezko keinu praktiko oro. Euskal hiztunongandik zein euskararen zabalkundean erdaretatik lagundu nahi dutenengandik datorrela ere. Esan nahi berezi batez jantziko da aurten, ezinbestez, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko ahalegina. Egokitu zaigun ataka larritik ateratzeko erabakiari. Euskaraz ateratzearen ezinbestekotasuna erantziko diogu euskal hiztun naiz euskararen lagun orok. Izan ere, bagenekien euskaraz zetorrela geroa, euskaraz ere mintzo dela etorkizuna, eta aurten beste zerbait ikasi dugu. Egoera zailetatik ateratzeko eginalean lagungarri dugu euskara. Bide lagun ezinbestekoa. Krisialditik sendoago ateratzea helburu dugu honetan. Erabil dezagun euskara ere aurrera egiteko lanabez gisa. Euskaraz bizi berritu behar dugulako geure gizartea. Euskararen ahotsa zor diogulako munduari. Euskaraz garelako munduko herritar. Euskara aurrera bide dalako. Honetaz gain, esatea Zaian 30 entitate izena eman dutela ari gune moduen, eta 300 inguru pertsona parte hartuko dutela aho bisi eta belarri prest. Orduen, espero dugu euskaraldia aitzakia izatea ohitura hori luzatzeko denboran, egunerokotasunean euskara gehiago entzuteko. Eskerrik asko, Rosana. Monika. Bale, hori, adierazpenarekin bat gatozela esan dut, eta bai diogula. Eta, adierazpenak esaten duen moduan, euskaraldian murgilduta eta euskararen eguna heltzear, sustatzeko aukera egokia dela uste dugu, baita euskaldunok euskaraz hitz egiteko dugun eskubidea esteko ere. Bizigaren herrian euskararen egoera zein den gutxi gora bera ezagutzen dugu, eta horregatik badakigu bultzada ematea premiazkoa dela. Eta, jakina bultzada hau ez bakarrik erakundeek, baizik eta hemen eseritak gaudenok, elkarteok eta norberak egin behar dugu. Eta gure aldetik, aitortzen dugu askotan euskarari ez diogula merezi duen nabarmena ematen, eta egunerokoan erabiltzen saiatzeaz gain, beste neurri batzuk proposatzen jarraituko ditugu, hala nola, gure hauteskunde programan geneukan azterketa soziolinguistikoa adibidez, edo aurrekastean aurrekontuen zuzenketan sartutakoa. Eta besterik ez, esker. Eskerrik asko, Monika. Iesu? De acuerdo. Vale. Gai zerrendan eztabaidatzeko gehiagorik ez dagoenez bukatutzat ematen dugu. No habiendo más puntos en el orden del día, se da por finalizada la sesión. Eskerrik asko.